Orduan, azaltzeko dokumentalan izenburua, esan berko litzake 1972an Munitzen eman zan itun bat edo paktu bat sinatu zen. Historiara pasa zen Pacto de Múnich edo Contubernio de Múnich bezala izendatuzten frankistek eta izen horrekin pasa da historiara. Eta dokumentalak ardatz hartzeuna da historia ofizialaz gaindi, paktu hartan izan zen Euskal Delegazioan zati batek araiara mantzun salaketa baten berri, ja orduan isildua izan zena, gaur daño isildua jarraitu duna, ez? Eta nolabait kontestu historiko hortan jartzeko, 30 urte ingoitut atzea, 1972tik, barkatu, 1931. Hor dakizuen bezala, aspaldi honetan hainbeste famatze duen Espainiako Bigarren Errepublika ezarri izan. Errepublika hori ezartziakin batea, alderdi politikoak legeztatu zian, eta hemen Euskal Herrian PNV zan abertzaletasunan erreferente ia bakarra. Eta nolabait esan genezake izan zala esperantzari irekitako ate bat bezala, eta abertzaletasunan nolabaiteko loraldi bat ere eman zala, ez? Errepublika ezartze horrekin. Baina loraldi hori, esperantza hori, etzan uste bezain ondo erantzuna izan Errepublikan aldetik, eta kontua da, helburu bezala PNVek markatu zula garai hartan estatutu bateratu bat onartzia, autonomia estatutu bat, Hego Euskal Herriko lurralde guztiak hartuko zituna bere baitan. Hor bada liburu bat, Jose Antonio Agirre beak idatzizuna, 1930-1935, entre la libertad y la revolución, da oso ondo azaltze ditu garai hartan emantzian historianak, eta hola labur esan da esango zuen, Errepublika Espainolaren aldetikan Euskaldunekiko izan zan jarrera, izan zala betikoa. Monarkiakin izan zan jarrera bertsua, izan zian gartzelaratziak, errepresioa izan zian iruzurrak, eta kontua da, 5 urte luze horietan, ez zala izan inungo borondateik autonomia estatutu hori onartzeko. Eta bitarte hortan, dakizuen bezala, 1936an, altxamendu fascista ematea uztailean, zehazki izateko, eta behin ikusirik Frankon indarrak penintxula iriste diala, eta Mola generalan indarrak Nafarroan altxaziala, Errepublikak orduan ikusteu premi bat, edo behar bat, Mola generalan tropak gelditzeko, eta segurazki horrek behartuta 5 urtean aprobatzeko gauza izan etziana, 3 hilabetean korrikada presak aprobatzeko da, 1936ko urrian 7an, Euskal Gobernu eratzea Agirre lehendakari izala. Lehen esan dizuten bezala, etzan esperientzie bate hona izan Errepublikan aldetikan, eta estatutua aprobatzean arrazoi bakarra hori izan. Behaiek Madrilen defentsa prestatzeko bertzuela Euskaldunak hemen burrukatzia. Ekarri zuet zita bat, garai hartan asainak esandakua, los nacionalistas vascos no se baten por la causa de la República ni por la de España, a la que aborrecen, sino por su autonomía e independencia. Kontutan izan dezazuen, bazertzan gurekiko zuen ustia, ez? Baina kontuak hola diala, berez, Espainiar Errepublikako boterian, botere subordinatu bat bertzun estatutu hori, gerran poderioz, botere subirau bat bilakatu zen, eta praktikan estatu bat izan zen, hemen izan zena. 9 hilabete bakarrik irauntzitun, lurralde mugatu batian izan zen, batez ere Bizkaialdian mugatuta ontzana, baina praktikan estatu bat izan zen. Hor, Telesforo Montzonen hitz famoso batzu badia, elkarrizketa batian esan zitunak, da irakurrengo dizkizuet. El Estatuto de 1936. Yo no lo he conocido nunca. Puedo decir que he sido ministro de la Gobernación del Gobierno vasco y no he abierto el Estatuto. Ese estatuto no se puso en práctica jamás, fue un auténtico fantasma. No existió tal estatuto. Lo que ha existido es un Estado vasco soberano. Eso sí, eso se toca, tiene carne, tiene espíritu, tiene alma y tiene sangre. Un Estado vasco. Duró 9 meses. Fue un Estado independiente, eso no lo invento yo. ¿Tuvimos ejército o no tuvimos ejército? ¿De quién dependía ese ejército? ¿Dependía del ministro de Defensa, que era José Antonio Agirre, y del Gobierno vasco, o dependía de Madrid? ¿Quién lo formó? ¿Quién lo hizo? ¿Y en qué artículo del Estatuto del 36 figuran esas competencias? La moneda acuñada por nosotros mismos, los pasaportes con los que hemos viajado por todas las partes del mundo. ¿En qué artículo del Estatuto está eso? Bueno, ikuste zuen beak garbi sekala, bea ministro izan zen gobernura estatu baten
gobernu bat izan zala, ez? Aldi zuen famatu antzeko politikari batzuk egunero entzute ditugu Euskal Lehenengo Errepublika eskatzen, aldarrikatzen baino gehiago, ez? Euskal Errepublika izatezkotan bigarrengo esan beharko luke Telesforo Monzonen ustez, bere jarraitzaileak dian askok guain kontrako esan arren. Bide batez komenia esatia, gerra garaian Errepublikan aldetikan etzala izan inolako laguntza ez militarrik, arma oso gutxi bialdu zituen Euskal Herrian defentsako, eta ez finantza aldetikan ere. Eta guainikan gerra indarrian zala, ordurako ja Bilbo erori jasan da Euskal Gobernua erbestian zan, baina garai hartan Errepublikako Ministro Kontseiluan presidente zan Negrinek adibidez, 1928an olako perla batzuk bota zituen. No estoy haciendo la guerra contra Franco para que nos retoñe en Barcelona un separatismo estúpido y pueblerino. De ninguna manera. Estoy haciendo la guerra por España y para España. Por su grandeza y para su grandeza. Se equivocan los que otra cosa supongan. No hay más que una nación, España. Antes que consentir campañas nacionalistas que nos lleven a desmembraciones, que de ningún modo admito, cedería el paso a Franco sin otra condición que la de que se desprendiese de alemanes e italianos. Kasu hontan, katalanekiko esateu, baina gurekiko ere izan zian beste perla batzuk Errepublikako buru batzun eskutik. Beste batek esana da, con el derrumbamiento del Frente Vasco nos hemos sacado de encima un problema para mañana. Tenemos que agradecer a Franco que nos haya resuelto el problema vasco, que ya es cosa del pasado. Oiegola, dakizuen bezala, gerra guretzat bukatzea 1927ko ekaina inguruan, Bilbon erorrerakin, eta erbestea pasatzea Eusko Jaurlaritza. Errepublikan gobernuak gehixo irauteu, baina gerra galdu ondoren erbesteratu izan behar izan zuen areke. Behin erbestian, Euskal Gobernuak hasiera hartan behintzat jarraituzun, gobernu baten funtzioak betetzen, izan zian harremanak erresuma batuko gobernariakin adibidez, beste estatu buru batzukin ebai, eta nolabait basan esperantza mendebaldeko potentziak Frankon kontra zerbait ote zezaketen esperantza hori izan zen urte batzutan. Baina esperantza hori denborakin nolabait itzaltzen juntzan, eta batez ere bigarren mundu gerra amaitzeakin batea, mendebaldeko potentziantzat ja Frankon erregimen hori nolabaiteko arrisku bat izatetik bilakatzea aliatu posible bat komunismoan aurkako gerra hotz famoso hortan. Eta hor ja, errepublikar gobernu espainol horke ikusteu frankismoa instalauta daola, ez daola zeinikan, eta horren estrategiaz aldatu behar duela. Behaien aspirazio errepublikar horiei uko ite dioen nolabait, eta bilatzeue frente komun bat, edo, Espainian Frankon aurka egon daitezke mugimendu danan batasuna, monarkiko liberalak, sozialdemokratak, demokristauak, eta kontestu hortan, 1972an, ordurako ja Agirre hilda zala, eman zan pakto famosa, Munitzeko paktu hau, gerora Europar batasuna izango zanan hastapenetako mugimendu baten kongresua aprobetxatuaz. Horren dokumentalak kontatzeigu han eman zana eta haren ondorioz gaur bizi ditugunak, eta nahiko egunerokotasuneko dokumentala dela esan dezakegu. Horren irutze balima zaizue ikusiko dugu eta ondoren jarraituko dugu.